Bale, lehen da bizi egin behar duguna da, hemen ikusten dituzuen bi tekla hauek, kontrol eta maius, bai, ikusten dira, bale, bi horiek batera, bale? Eta gero, hau, 6aren gainean dagoen karratu hori, bale? Orduan, horri joko diot, eta pantailan agertuko zaizue, hau. Bale? Argazkia bakarrik atera nahi baduzue, orduan nahikoa da, hemen jarri eta zeri atera nahi diozuen esatea. Nela egiten dut, eta nik aterako diot argazkia, honi adibidez. Bale? Egite dut ondela, eta hemen ematen diot, atera argazkia. Bale? Eta begiratzen baduzue, hemen edukiko duzue, bale? Joaten bazarete deskargasen edukiko duzue, screenshot deitzen den fitxategi bat, eta egongo da argazkia. Bale? Bideoa grabatu nahi baduzue, egin behar dugu gauza berdina, berriz ere, emango diogu kontrol maius eta karratutxoa, 6aren gainean dagoen karratutxo honi, eta hartuko zaigu berriz ere atera argazkia. Baina oraingo honetan, aukeratu dezakegu hemen, bideoa, bai, ikusten da, bideoa atera nahi dugula, eta bideo horretan aukeratu dezakegu audioarekin nahi dugun, audiorik gabe zuek, oraingotan ez duzu audiorik behar, baina behar baduzue, jarri dezakezuen mikrofonoa, edo jarri dezakezuen nahi duzuena, bale? Oraingotan dago gailuaren audio eta mikrofonoa, baina zuek desaktibatuta ere egin dezakezue, eta kamera desaktibatuta egin dezakezue edo kamerarekin, bale? Zuek nahi duzuena. Eta gero hemen, aukeratu dezakezuen ongorde, nik enduke mugituko, zen normalean deskargaken egoten da, eta deskargaken ondo dago, bale? Orduan, hau, ukitu gabe, hemen daukagu, eta orduan, ematen badiogu botoiari grabatu bideo bat, lehenengo aldiz egiten baduzu eskatuko dizue baita ere, ze eremu nahi duzuen egiteko, bale? Eta orain ematen badiogu grabatu bideo bat, kontu bat egingo du atzerantz, bale? Eta orduan, hortik aurrera ja, hasi zaitezkete, ikusten, aber zer dagoen edo zer ez dagoen, eta bukatu duzuenean, hemen behean daukazue botoi bat. Bale? Eta botoi horri ematen diozuenean, bideoa ja gelditu da. Hemen behean ikusten duzu eta hola bideoa, eta bideo horretan entzungo zait niri hitz egiten, bideoa egiten duen artean. Bale? Ikusi dezagun. Eta orduan, hortik aurrera ja, hasi zaitezkete, ikusten, aber zer dagoen edo zer ez dagoen, eta bukatu duzuenean, hemen behean daukat. Ikusten duzuenez, oso erraza da, bale? Hala, gero arte.